bai. Zu bai, nortzu dira horiek? Horiek Beñat eta Nekane dira. Nekane? Nekane? Bai, Hernanikoa. Hori da. Eta mutilen ongoa da? Beñat Baionakoa da. Eta ni Gasteizkoa naiz. Nongoa? Nekane, Hernanikoa da. Beñat, Baionakoa da. Patxi, Gasteizkoa da. Ni, Irungoa naiz. Nongoa zara zu? Begira, hor daude horiek. Ara! Kaixo, hemen zarete? Kaixo, zer moduz? Ongi eta zu? Begira, hau Nekane da. Eta hau Beñat, Hernanikoa eta Baionakoa. Kaixo. Hauek Estitxu eta Begoña dira, Bilbokoak. Kaixo. Zer moduz? Nongoa da, Bilbokoa da. Nongoak dira, Bilbokoak dira. Zu ere Bilbokoa zara? Bilbokoa? Ez. Ni naiz Bilbokoa. Ni Gasteizkoa naiz. Ni naiz Pariskoa. Zu, etzara Bilbokoa. Ura ez da Gasteizkoa. Animalia ederrak daude parke honetan. Begira horiek. Txikiak dira. Zer da hori? Giltzak. Nongoak dira? Itxuin pixka bat. Giltza hau hangoa da. Eta hau horkoa. Eta hau? Giltza hau hemengoa da. Hangoa. Horkoa. Hemengoa. Giltzak hemengoak dira. Giltzak horkoak dira. Giltzak hangoak dira. Aizu, non bizi da Beñat? Baionan? Ez, Baionan ez. Baionakoa da, baina Donostian bizi da. Eta Bego eta Estitxu? Non bizi dira? Iruñean bizi dira. Bilbokoak dira, baina Iruñean bizi dira. Ni Iruñan bizi naiz. Zu ere Iruñan bizi zara? Bai, gu Iruñan bizi gara. Eta zu non bizi zara? Ura Txinan bizi da. Ni ez. Ni naiz Txinan bizi. Ni
naiz Txinan bizi. Zu, ez zara Parisen bizi. Ura ez da Hernanin bizi. Zu Nekane Hernanin bizi zara, baina non? Kalean ala baserrian? Ni baserrian. Baserrikoa naiz eta baserrian bizi naiz. Gu kalekoak gara. Nekane baserrikoa da. Hauek baserrikoak dira. Begoña kalekoa da. Begoña eta Estitxu kalekoak dira. Ara! Hor dago! Bai, hor dago. Berria da? Pariskoa. Kaixo, zer moduz Parisen? Primeran. Zer moduz? Primeran. Kaixo, Harvey. Zer moduz zaude? Primeran. Ederki. Hemen? Ez. Hemen? Ederki? Hauek oso onak dira. Ederki. 2 kilo. Ederki. Atxarena? Oso ongi. Zer, ongi? Oso ongi. Zer moduz nago? Oso ongi izan. Guridin Benur. Mikeldin Mary Poppins. Irisen Singapurreko txakurrak. Hau? Ederki. Egunon, txiki. Egunon. Ordua da? Bai, 8. Oso doktore zaude. Non daude giltzak? Kotxekoak, Ez, hemengoak. Etxekoak. hor, poltsan.
Gero arte. Bai, gero arte. Lisboakoa zara ez da? Ez? Ni ez? Ba, ni ere ez. Eta zu Donostiakoa zara ez da? Ez, ni ez. Ba, ni ere ez. Orain serio. Konforme. Nongoa zara? Getxokoa naiz. Eta zu, nongoa zara? Ni Debakoa. Eta non bizi zara? Tolosan. Eta zu, non bizi zara? Hemen, Parisen. Gurasoak ere Tolosan bizi dira? Bai, denak Tolosan bizi gara. Primeran. Eta zuek ere denak hemen bizi zarete? Denak ez. Izeba Singapurren bizi da. Eta nortzu bizi dira hemen? Aitona eta amona. Eta txakurrak. Txakurrak? Bai, bi txakurra hundi. Bai, etxe ederra. Txakurrak hemen daude. Txakurrak? Nongoak? Horkoak? Etxekoak? Jakina, etxekoak. Zer, Singapurkoak. Bai, hangoak dira. Eta hori? Etorri. Jarri hor. Hemen? Bai, hor. Hemen naiz berriz ere. Zer moduz? Orain ongi. Arraio. Zer da hori? Hau, zuloak. Opari bat, supermerkatukoa. Historio polita, ez da? Beno, bihar... Mademoiselle and caballeros, today, Euskadiko Television in the radiodifusionari, antzeki konzert... Eskerrik asko! Eskerrik asko, eta bihar arte. Eta zu non bizi zara? Ura Txinan bizi da. Ni ez. Ni naiz Txinan bizi. Ni naiz Txinan bizi. Zu ez zara
Parisen bizi. Ura ez da Hernanin bizi. Zu Nekane Hernanin bizi zara, baina non? Kalean ala baserrian? Ni baserrian. Baserrikoa naiz eta baserrian bizi naiz. Gu kalekoak gara. Nekane baserrikoa da. Hauek baserrikoak dira. Begoña kalekoa da. Begoña eta Estitxu kalekoak dira. Ara! Hor dago! Bai, hor dago. Berria da? Pariskoa. Bai, Zu bai, nortzu dira horiek? Horiek Beñat eta Nekane dira. Nekane? Nekane? Ah, bai, Hernanikoa. Hori da. Eta mutile nongoa da? Beñat Baionakoa da. Eta ni Gasteizkoa naiz. Nongoa? Nekane Hernanikoa da. Beñat Baionakoa da. Patxi Gasteizkoa da. Ni Irungoa naiz. Nongoa zara zu? Begira, hor daude horiek. Ara! Kaixo, Bai, hemen zarete? kaixo, zer moduz? Ongi eta zu? Begira, hau Nekane da. Eta hau Beñat, Hernanikoa eta Baionakoa. Kaixo, Hauek Estitxu eta Begoña dira, Bilbokoak. Kaixo, Zer moduz? nongoa da, Bilbokoa da. Nongoak dira, Bilbokoak dira. zu ere Bilbokoa zara? Bilbokoa? Ez. Ni ez naiz Bilbokoa, ni Gasteizkoa naiz. Ni naiz Pariskoa. Zu, ez zara Bilbokoa. Ura ez da Gasteizkoa. Animalia ederrak daude parke honetan. Begira horiek. Txikiak dira. Zer da hori? Giltzak. Nongoak dira? Itxuin pixka bat.
Giltza hau hangoa da. Eta hau horkoa. Eta hau? Giltza hau hemengoa da. Hangoa. Horkoa. Hemengoa. Giltzak hemengoak dira. Giltzak horkoak dira. Giltzak hangoak dira. Aizu, non bizi da Beñat? Baionan? Ez, Baionan ez. Baionakoa da, baina Donostian bizi da. Eta Bego eta Estitxu non bizi dira? Iruñean bizi dira. Bilbokoak dira, baina Iruñean bizi dira. Ni Iruñan bizi naiz. Zu ere Iruñan bizi zara? Bai, gu Iruñan bizi gara. Egunon, txiki. Egunon. Ordua da? Bai, 8. Oso doktore zaude. Non daude giltzak? Kotxekoak, Ez, hemengoak. Etxekoak. hor, poltsan. Gero arte. Bai, gero arte. Zu Lisboakoa zara ez da? Ez? Ni ez? Ba, ni ere ez. Eta zu Donostiakoa zara, ez da? Ez, ni ez. Ba, ni ere ez. Orain serio. Konforme. Nongoa zara? Getxokoa naiz. Eta zu, nongoa zara? Ni Debakoa. Eta non bizi zara? Tolosan. Eta zu, non bizi zara? Hemen, Parisen. Gurasoak ere Tolosan bizi dira? Bai, denak Tolosan bizi gara. Primeran. Eta zuek ere denak hemen bizi zarete? Denak ez. Izeba, Singapurren bizi da. Kaixo, zer moduz Parisen? Primeran. Zer moduz? Primeran. Kaixo, Harvey. Zer modu zaude? Primeran. Ederki. Hemen? Ez. Hemen? Ederki? Hauek oso onak dira. Ederki. 2 kilo. Ederki. Atxarena? Oso ongi. Zer, ongi?
Oso ongi. Zer moduz nago? Oso ongi izan. Guridin Benur. Mikeldin Mary Poppins. Irisen Singapurreko txakurrak. Hau? Ederki.